Baloi ona ditu, zerbait gehiago egiteko, ez da izango aukera sortzeko, baina bai baloia bestaldeko areara ondo eramateko, baina ez du asmatzen. Ez du asmatzen, azkeneko zelaiardia pasatzen duenean hor ataskatu egiten da. Toño Korain baloia goian ipini du, espinek moztu, Ros, Inigo Rosek atera du baloia, gainan. Patata garra. Bakarrik, eta ondo aukeratu du. Bai, ondo atera du, lantzari gero kendu egin diote, Inigo Ros, aurrean Javi Ros, anaia, Albistegi. Albistegiren pasea Iarrak moztu du. Iarraren pasea Kijerak buruz, Xabi Iruretari. 7 minutu geratzen dira lehen zatia bukatzeko, eta xoxo xamarra dijoa, Xamarra? Zerbait esateatik. Bai. Uste nuen partido bea ikusiko. Bai. Intensoagoa baita ere. Eta... Lago Juniorrek pesoarekin keinu egin du, ikutuko zuen, falta, Sanseren alde. Eibarrek badaki aurrean dagoen talde oso arriskitsua dela. Aurrean dagoen taldeak bolara hon bat harrapatze bali jokoan eta bi baloi hon ateratze bali ditu min egiteko gai da. Eta horren ez beldurra baina bai errespeto puntu bat dauka Eibarrek. Eta Sansek badaki partido guztia ondo konzentratuta eta partido ona, batez ere atzekalden partido ona egin beharko duela partidaz galtzeko. Eibarrek bere aukeratxoa edo beti izaten du bere aukera gola egiteko, ez? Eta horren saio goten da. Hori zubietan ikusi genuen, gauza hundirik egin gabe, falta bat nahikoa izan zuen, gola egiteko, ez? Eta hemen ere antzeko zerbait. Hemen ere antzeko zerbait partida hortik joa, badaki Manisek atea utzea mantentzea bali moda berak bere aukerak izango ditula, eta horrekin jokatzen du. Jakinda, aurrean daukan talde gazte badela, talde gazteak pixka lehena pixka berando bere utza egiten duela. Eta aurreko jokaldi horretan, eskotan gertatzen da, alboko sakea Sanseren alde, edo falta Sanseren alde, edo alboko sakea Ibarren alde. Azkenean alboko sakea eman dio Sanseri. Jokua hor aulki inguru horretatik, atera du Arkaitzek, Iarra, Orpoz, Arkaitzi, erdiratu egin du, etzen txarra baina etzegon ino. Alboko sakea. Ateko sakea Xabier Iruretak aterako du, 5 minutu lehen zatia bukatzeko utxean. Eibar eta Sanse, esan behar datorren astean berriz ere Mejokodroren talde ikusteko aukera izango dugula. Datorren astean Galen Irunen jokatuko du Real Unionen aurka. Real Union Sanse izango da datorren asteko partida arratsaldeko 9etan. Orain partida zailak ditu Kodorroren taldeak, Eibar Real Union Logroñez urrengoa jarraian goian da hauden taldeen aurka arituko da. Lago Juniorrek berreskuratu du Sanse Eibarrentzat. Inigo Ros, atzera, Kijera. Juan Dominguez eman aizion, Arkaitzek moztu du buruz. Oso urruti gainera, baloi luzea botatzeko, bai Albistegi eta bai Inigo Ros oso urruti baloi hori errekuperatzeko. Balin gurutzatu da, Alainek atera du baloia, Orpoz atzean utzi du aukera Sanserentzat, Jonathanek jaurtik kanpora. Hazi aukera izan duen iruditzen zait horre Javi Rosen horrela baloia jokaldiari bukaera ematera. Jonathanek ikutu egin dut hor gelditu zaio oso azpian, ez? Hor ikusten da, hor ikutzen du Javi Ros dator bukaera ematera jokaldiari, ikutu egiten dio eta gero zer ezan gelditzen da. Eta Kolinas ezkerrean, bakarrik. Eta alata guztiz ere baloiona geratu zaio aukera izan du berak. Sanseren aukerarik onena, zalantzari gabe. Eta partidoko esango nuke, ez? Bai, bestela lehen Lanzarotaren jaurtik eta berak egindako jokaldi aurrutitik izan da, eta bai, hauxe izan da. Gola sartzeko aukera oso ona, hor Balinek utxe egin du. Gehiegi joan delako baloia bestera, eta Alainek hor ondo atera du baloia. Dominguez, defentsa lanetan baloia hanka sartu du Gaztainagak. Kanpora bota, kornerra berriro ezkerraldetik, aurrekoan
larri bi da Toño baloi hori hartzeko, lehen Zutoinen ipini duelako Juan Dominguezek, ea zer egiten duen orain. Kodrok erne ibiltzeko eskatu die, atzelaria. Begira, albistegi Lago Junior. Eta baloia nun ipini duen. Bai, kanpoan. Menditxo, kiko du hor. Atera du berriro, Toño kurrundu. Alboko sake aterako du Eibarrek beste aldetik, eskui aldetik. Atezainan izaten daba, ez? Eskuakin izteze, bi eskuakin baloia hartzeko bainaren barruko aldeare, barkatu, eskuaren barruko aldearekin jotzen du baloia, ez? Erdiraketa, arriskutsua, orain. Orain bai, hori bai. Kanpora botadu berriz ere kornerra ezker aldetik. Baloia alde batetik bestera dabil, bi erdiraketa. Bietana, Atezaina azaldu da, baloia urruntzeko. Argazki totoreago ateratzen da horrela. Orain motzean aterako du Otaegi eta Lantza, ez azkenean luze aterako du kornerra. Bigarren Zutoinera, buruka da kanpora. Falta. Ez, bai, falta. Falta dirazi du, ala ere buruka da kanpora joan da. Hor ikusten dugun, bigarren Zutoinen ipinitako baloia bai, lehenengo bultzaka da eman eta gero erremate egin du Balinek. Motzean atera du Toñok, baloia berriz ere Atezainarentzat. Luze, ondo, Alainek jetxi, joan egin zaio baloia. Arrosek moztu du, Altuna. Ezkerrean Dominguez, Lago Junior eta Lantza area barruan, Altunare iritsi da. Arean sartu da Juan Dominguez, ezkerrez erdiratu nahi zuen, berriro kornerra. Zure inguru horretan dabiltza, Joseba? Halaxe da bai, gusto hartu die eta Juan Dominguez dirudi apurka-apurka asetzen egongo dela. Zan ere partidu erdian keixu ibili da une askotan, baloirik ez zitzaiolako etortzen eta ikusten zuelako mine egin zezakela egaletik. Atera du eta buruka da albistegik lehen Zutoinean kanpora. Aukera ona Eibarrentzat. Beti lehen Zutoin horretan Lago Junior eta albistegi kokatzen dira. Osotxo bat egin du kanpora. Jonatan urrutik geratu zaio eta ezen erresa atzerak egin behar zuelako, baina... Ze izaten dan, ez? Hor, aurrelaria atzelari lanak egiten. Eta baloiari itxaron. Jonatan. Alderantziz, bestaldean izan bazan, baloiaren bila joango zen, ez? Baloiaren bila beti joan behar da. Bai, hori da, albistegi egin duena, ez? Pausotxoa azuk esan duzuna, iriki pausotxo bat egiten du, eta errematea egiteko baloia gelditzen zaio, ez? Eta beste begira atzean, bestea prestatu da bere atzean, baloia urruntzeko. Urruntu dira barruan. Minutu bat luzatuko dute. Sartu gara, luzapeneko minutu honetan, horitxe geratzen da, lehen zati hau bukatzeko, goli gabe Ipuruan, azken aukerak, azken erasoa egin dezake orain Sansek, Arkaitz eta Alain, Arkaitzek atzelariak Alaini eman dio, Ordaizmendi, erdirak eta bigarren Zutoinera, Jonatanek buruka da, Atezainak Xabier Iruretak hartu du baloia, azkar atera du Lanzaroterekin jokatuz, beste aukera bat sortu nahi du Eibarrek, lehen zatia bukatu horretik, Juan Dominguez. Arkaitz bere aurrean, Lantzari eman dio, honek aterako du, hor da Lantza, berak ikututa kanpora joan da bai. Epaiak asmatu egin du, ateko sakea, eta hortxe amaituko da lehenengo zatia. Lan hona joan errastik hor, jokaldiari jarraituz, ikusi zorre atzelariak gainditu egiten zuela Lanzarotek, eta bar, horre beti ematen du, abersa, joan errasti da pixka bat horre eskobalana egite dituna alde batera eta bestera eta zentrali laguntzeko. Ba, bukatu da lehenengo zatia goli gabe, eta egia esan, espero genuena baino gutxiago ikusi dugu, eta ikuskizun oso ona izan lehenengo zatian ikusi duguna hemen Ipuru